Kaixo, ariketa honetan ematen digute probabilitate batzuk eta probabilitate hauei dagokien karen balioa kalkulatu behar ditugu. Baina ariketa egiten hasi baino lehenago pare bat gauza argi utzi behar ditugu. Lehenengoa da kanpanaren azpian dagoen probabilitate osoa edo azalera osoa dala bat. Bai? Eta kanpana hau simetrikoa danez, nik kanpana erditik mozten baldin badot, alde bakoitzean geratzen dan azalera izan beharko da 0,5. Hau da, kanpanaren erdiak neurtzen du 0,5 eta hemen daukagu beste erdia, beste izango litzatekela beste 0,5. Horrela, 0,5 gehi 0,5, bat lortzen dugu dala probabilitate osoa. Hori alde batetik. Gero, bestalde, fijatu behar gara hemen agertzen da ikurran. Ikur hau izan daiteke txikiago bardin edo txikiago edo handiago bardin. Txikiagoa agertzen denean, zeta txikiago edo berdinka, kasu honetan, hemen jakin behar dugu karen eskerrean geratzen den azalerari buruz edo probabilitateari buruz hitz egiten ari garela. Eta handiago berdin agertzen bazaigu, orduan karen eskuman geratzen den azalerari buruz hitz egiten ari gara. Begira, jarriko dugu hemen adibide bat. Imaginatu, jartzen dudala hemen zeta txikiago edo berdinka. Eta imaginatu, kabalioa hemendik dabilela. Orduan, zeta txikiago edo berdinka izango litzateke karen eskerrean dagoen probabilitatea. Eta jartzen baldin badot zeta handiago edo berdinka, orduan hitz egiten egongo ginateke karen eskuman geratzen den probabilitateari buruz. Bi gauza hauek argituta, bagoaz ariketak egitera, hasiko gara lehenengotik. Esaten digu, zeta txikiago edo berdinkaren probabilitatea dela 0,5. Begira, K baino txikiagoa zeta, K baino txikiagoa izatearen probabilitatea 0,5 baldin bada, hitz egiten ari gara 0,5 da kanpanaren erdia, justo kanpanaren erdia. Orduan, izango litzateke probabilitate hau. Orduan, horrek esan nahi du, karen balioa egon behar dela hemen. Karen eskerrean geratzen den azalera 0,5koa izan behar dalako, kanpanaren erdia, justo erdia. Beraz, karen balioa izan behar da 0. Bagoaz bigarrenarekin. Esaten du, zeta txikiago edo berdinka izatearen probabilitatea 0,867. Hemen lehenengo eta behin kokatu behar dugu K. Hau da, jakin behar dut K hau egongo dan 0-ren eskuman edo 0-ren eskerrean. Eta nik hemen argita garbi ikusten dut 0-ren eskuman egon behar dala. Zergaitik? Begira, txikiago edo berdin agertzen danez, 0,867 probabilitatea da karen eskerrean geratzen dana. Orduan K 0-ren eskuman egon behar du. Momentu bat. Jarriko dut hemen adibidezka. Ez dakigu karen balioa zein izango dan zehatz eta mehatz, baina badakit K egon behar dela 0-ren eskuman. Begira, zeta txikiago edo berdin karen probabilitatea izango da karen eskerrean geratzen dan probabilitatea. Eta probabilitate hau 0,5 baino handiagoa danez, 0-ren eskumatik ibili beharko da, hemendik. Hau da, 0,867 0,5 baino handiagoa danez, nik badakit hartu behar dudala kanpana erdia baino gehiago. Ze kanpana erdiak neurtzen du 0,5, orduan hartu behar dut 0,5 baino pizka bat gehiago. Orduan K egon behar du 0-ren eskuman. Orduan, orain egin behar dugun guztia da, taulara jo, begiratu zein dan probabilitate honeri dagokion balioa, kasu honetan emango duela 1,4, eta hori izango da karen balioa. C orain, esaten du, zeta txikiago edo berdinkaren probabilitatea 0,9. Orduan, berriro ere hitz egiten ari gara karen eskerrean geratzen den azalerari buruz. Orduan, non irudikatuko dut K balioa? Irudikatu behar dut 0-ren eskumatik, adibidez hemen. Orduan, hitz egiten ari naz, karen eskerrean dagoen probabilitateari buruz. Probabilitate hau da 0,9. Orduan, egin behar dudana da joan taulara eta ikusi zein izan da behar dan karen balioa probabilitatea izateko 0,9. Kontua da 0,9 probabilitatea ez dala agertzen justo horrela, 0,9. 0,9 geratuko litzateke taulan agertzen diren bi balioen artean. Bi balio hauek dira 0,9
sortzi, bederatzi, bederatzi, zazpi, bai? Probabilitate honeri dagokion balioa da 1,28 eta beste eskumatik geratzen da 0,901 eta probabilitate honeri dagokion balioa izango da 1,29. Bueno, orduan, zer egin behar dugu gure probabilitatea bi probabilitateen artean geratzen denean? Hartu behar dugu hurbilen dagoena. Kasu honetan, hurbilen dagoen probabilitatea izango litzateke hau. Beraz, geratzen gara 1,28 balioagaz. 1,28 izango litzateke gure karen balioa. Bueno, goaztegaz, esaten du, z txikiago edo berdin k-ren probabilitatea 0,33. Bueno, orduan, karen eskerrean geratzen den azalerari buruz hitz egiten ari gara. Orduan, orain non kokatu beharko dugu k? Bueno, oraingoan, probabilitatea 0,5 baino txikiagoa danez, kanpan erdia baino gutxiago hartu behar dugu. Orduan, k kokatu beharko dugu 0-ren eskerretik. Orduan, jarriko dugu k hemendik gutxi gora bera, eta z txikiago edo berdin k izatearen probabilitatea izango da hau. Orduan, probabilitate hau bai izan daiteke 0,33. Hau da, 0,5 baino gutxiago neurtzen du beraz, kanpan erdia baino gutxiago hartu behar genduan. Horregaitik kokatu dugu k 0-ren eskerretik. Orduan, zer gertatzen da, balio hauekin, 0-ren eskerrean dauden balioekin, balio negatiboak direla. Hau da, gure k hori, benetan izango da minus k. Hau da, balio negatibo bat izango da, eta hori argi izan behar dugu. Orduan, zelan kalkulatuko dut minus k-ren balio hau, ez? Nik azkenean 0,5 baino txikiagoak diren probabilitateak ezin ditut taulan bilatu. Beste moduren bat aurkitu behar dut minus k-ren balio hau kalkulatzeko. Eta badago, begira. Balio honen, homologoa, balio absolutua, kokatzen baldin badugu, imaginatu, hemendik egongo da balio bat, izango dela k-ren balio bardina, baino positiboan, ez? Balio honek bere eskuman uzten duen probabilitatea izango da ere bai 0,33. Horrek esan nahi du, minus infinitotik balio honetara geratzen den probabilitatea izan beharko dela 0,67. Orduan, nik bilatzen baldin badut orain taulan 0,67ko probabilitatea uzten duen balioa, ikusiko dugu balio hori, erratzen ez banaz, dela 0,54. Momentu bat. Orduan, balio hau izan beharko litzateke 0,54. Balio honek uzten duelako bere eskerrean 0,67ko probabilitatea. Orduan, alde honetan daukagun balioa 0,54 baldin bada, alde hemen gure balioa, gure benetako balio bilatzen ari garen balioa, izan beharko da minus 0,54. Beraz, hau izango litzateke erantzuna. Jarraitzen dugu E atalarekin, Z txikiago edo berdin k izatearen probabilitatea 0,2. Txikiago edo berdin ikur agertzen zaigunez, badakigu karen eskerrean geratzen den probabilitateari buruz hitz egiten ari garela. Eta probabilitate hori 0,2 da, 0,5 baino txikiagoa. Orduan, kanpan erdia baino gutxiago hartu behar dugunez, balio hori, karen balio hori, aurkituko da alde honetan. Orduan, kokatuko dugu hor nonbait, k, eta, badakigu karen eskerrean geratzen den probabilitatea dela 0,2. Orduan, zelan kalkulatuko dugu k? Lehenengo eta behin argi izan behar dugu k izango dela balio negatibo bat. 0-ren eskerrean geratzen delako. Orduan, orain, zelan kalkulatuko dugu karen balioa? Nik badakit k-balen balio hori baino positiboan utziko duela bere eskuman 0,2ko probabilitatea. Horrek esan nahi du eskerrean 0,8ko probabilitatea utziko duela. Orduan, orain tauletara baldin bagoaz, tauletara ez, badirudi taula bat baino gehiago daukagula, taulara baldin bagoaz eta 0,8ko probabilitatea bilatzen badugu, aurkituko duguna izango da 0,8 bi balioen artean geratzen dela. Alde batetik 0,6 bederatzi 6 eta oneri dagokion balioa izango litzateke 0,84 eta gero beste alde batetik 0,802 eta oneri dagokion balioa da 0,85. Orduan, badakizue bi balioen artean geratzen zaigunean gure probabilitatea hartu behar dugula hurbilen dagoen balioa.
Kasu honetan izango litzateke 0,7 Beraz, esango dugu gure balioa dela 0,84. Vale? Baina 0,84 izango litzateke alde positiboan. Alde negatiboan beraz, minus 0,84. Hau da, bilatzen ari garen balioa. Bueno, egingo dugu F. Esaten du, Z handiago K izatearen probabilitatea 0,12 izan behar duela. Bueno, hemen agertzen zaigun ikurra handiago denez, Z handiago K, hitz egiten ari gara Karen eskuman geratzen den probabilitateari buruz. Eta begira, probabilitate hau 0,5 baino txikiagoa denez, orduan kanpana erdia baino gutxiago hartu behar dugu. Horrek esan nahi du, Karen balioa egon beharko dela 0ren eskuman, bai? Zenik hemen K kokatzen baldin badot, Z handiago K izatearen probabilitatea, hau da, Karen eskuman geratzen den probabilitatea, izango da 0,5 baino txikiagoa. Bueno, orduan, zelan kalkulatuko dugu hau? Bueno, begira, Karen eskuman geratzen den probabilitatea 0,12 baldin bada, bere eskerrean geratzen den probabilitatea kalkulatuko dugu batken 0,12 eginez, eta honek ematen du 0,88. Orduan, 0,88 bilatzen dugu taulan, eta ikusiko duguna da 0,88 bi balioen artean agertzen dela. Berriro ere, lehen gertatu zaigun bezala. 0,87, eta oneri dagokion balioa da 1,17, eta gero bestalde daukagu 0,88 momentu bat, eta oneri dagokion balioa da 1,18. Orduan, lehen esan dizuedan bezala, ikusi behar duguna da, ial gure balioa, 0,88, bi hauentatik zeinen hurbilen geratzen den. Kontua da, kasu honetan geratzen dela justo erdian. Honelakoetan egin behar duguna da, lortzen ditugun bi balio hauek, gehitu eta gero zati bi egin. Hau da, 1,17 gehi 1,18 zati bi. Eta honek ematen du, momentu bat, K berdin 1,175. Gen esaten du, Z handiago edo berdin K izatearen probabilitatea 0,997 dela. Handiago berdin ikurra gertzen zaigunez, badakigu Karen eskuman geratzen den probabilitateari buruz hitz egiten ari garela. Eta kasu honetan probabilitate hau 0,5 baino handiagoa danez, eskuman uzten dugun azalera izan behar da kanpana erdia baino gehiago. Orduan, Karen balioa kokatu beharko dut 0ren eskerrean, bai? Horrela, K balioak bere eskuman uzten duen probabilitatea ikusten duzuen bezala 0,5 baino handiagoa izango da. Orduan, zelan kalkulatuko dugu Karen balioa? K hau izan behar da negatiboa, hori argi izan behar dugu. 0ren eskerrean dagoenez, balio hau negatiboa izango da. Begira, egingo duguna, izango da, kalkulatuko dugu balio honen, balio positiboa, balio absolutua, imaginatu, minus K hor baldin badago, gutxi gora bera, K balioa egon beharko litzateke hortik, ez? Zerotik distantzia berdinera, baino alde positiboan. Balio honek bere eskerrean utziko duen probabilitatea izan beharko da 0,997 bat. Oda, kanpana hau simetrikoa danez, balio hau bere eskerrean uzten duen probabilitatea izan beharko da 0,997 bat. Orduan, nik balio hau bilatzen baldin badut taulan, ikusiko dozue, momentu bat, hemendik bilatuta daukat, ematen du 2,76. Orduan, Karen balioa izango da 2,76. Baina guk bilatzen ari garen balioa negatiboan dagoenez, orduan emaitza izango da minus 2,76. Eta azkenik atze ariketa, Z handiago edo berdin Karen probabilitatea 0,6. Handiago edo berdin agertzen zaigunez, badakigu Karen eskuman geratzen den probabilitateari buruz hitz egiten ari garela. Eta badakigu ere probabilitate hau 0,5 baino handiagoa danez, eskuman geratzen den azalera hori izan behar dela kanpana erdia baino gehiago. Beraz, Karen balioa egon beharko da berriro ere hemendik, 0ren eskerretik. Orduan, kokatuko dugu adibidez hemenka. Orduan, nik badakit Karen azalera, Karen eskuman geratzen den eremuaren azalera izango dela 0,6.
Orduan, zelan kalkulatuko dugu K hau, ez? Negatiboa dan K hori. Nik jartzen diot hor negatiboa, argi geratu daiten. Bueno, egingo duguna izango da, kalkulatuko dugu alde honetan egon beharko litzateken K. Hau da, K honek utziko du bere eskerrean probabilitate berdina, 0,6. Hau gertatzen da kanpana simetrikoa dalako, bai? Orduan, egingo duguna izango da taulara jo eta ikusi zein dan 0,6ko probabilitaterako ematen duen K balioa, Karen izan behar duen K balioa. Eta, tauletara baldin bagoaz ikusiko dugu 0,6 zehatz eta mehatz ez dala agertzen, 0,6 geratzen dela bi balioen artean. Kasu honetan, gure bi balioak izango dira 0,5 bederatzi sortzi zazpi, eta oneri dagokion balioa izango litzateke 0,25, eta gainetik geratzen zaigu 0,6026, eta oneri dagokion balioa da 0,26. Orduan, oraingoan, aztertzen baldin badugu, ia bi balio hauetatik zein geratzen den hurbilen, ikusiko dugu hurbilen geratzen dena dela, hauze, bai, 0,5 bederatzi sortzi zazpi. Orduan, geratuko gara 0,25 balioarekin. Hau da, Karen balioa izango litzateke 0,25. Baina, guk bilatzen ari garen balioa da alde honetan dagoena. Hau da, minuska. Beraz, gure balioa izango litzateke minus 0,25. Eta honekin, bukatu dugu.